Lurrate itxasua batera doaz, horrela zioen marinel zarra, arrantzarik ez baratzan zuan, gerturatzen arrainak kostara, pietan bera idaroa. Eta erizarra da gurea, gure berde badituzte milaka urte. Eta erizarra da gurea, baina badakigu elkar ondo hartzen. Lurrate itxasua batera doaz, horrela zioen marinel zarra. Bira honekin aurkeztu nahi dut, bueno, 17 urte hauetan sekula egin ez dudana, batez, Eta soberbiara jo gabe, baina esan nahi nuke, nigan esentziarik balego, uste denogan esentzia dagoela, baina nigan balego hoize erakustera natorrela. Bere muga guztiekin, baina bere askatasun guztiekin. Uste dut, ni gitarrakin baino, nire burua gitarra lagunduta baino gauza soilaborik ez dagoela, ezin doala aurkeztu. Momentu honetan, horrek errespetu handia eragiteaz aparte, momentu honetan, ilusio eta sekulako gogoa pizten dit, ezta? Momentu honi heltzeko, esan nahi dut, bizitzen ari garen momentu honi heltzeko. Hauze, uste dut dela, oain egin eiken gauzari nobedosoena, berriena, nire bizitzako momentu enten, ari naiz momentu musikal hontan, ezta? Batez be, lehenago esan dizuet, ezta? Sekula egin ez dudalako, eta bestetik, hori oso arrazoi indartsua da, ezta? Sekula egin ez dudalako. Eta bestetik, orain sentitzen naizelako indartsu, gira hau egiteko. Akaso lehenago sentitu naizen bezala. Urte guzti hauetan sarri ikusi ez duen aurkituko du. Kantuak sorreran izan ziren bezala edo antzeko lez aurkituko dituz. Kantu batzuk nahi eta ez ezberdin joko ditut. Naiz eta gitarra eta hotz izan ez da orain dela 17 urteko, 15 urteko gitarra eta hotza bera, hori be aldatu inda. Bai gitarra eta bai hotza aldatu indira, ez da. Mikelek aurkeztu lezaken proposamenik soilena aurkituko du, zehatuko nahi soilena izatez aparte indartsuna izate ere bai, esan naiz eta mezuz eta emozionalki indartsuna izatea hortan alein duko naiz, buru belarri, hoizea nire asmoa. Nire asmoa azkenean da aukera aprobetzatzea orain arte egin ez duan diskurso bat erakusteko eta diskurso horren babespean emozionalki bidaik eta indartsuena sortzeko. Nigan eta jendearengan kantu berri bakar batekin hasiko naiz, oraindik ez daukadana bukatua, por cierto. Baina bukatu gabe balego ere, balidoa da jiran hasteko, ezta? Gauza bukatu gabeak erakutsiko ditut ere bai, kantu bukatu gabeak. Zurduraz pixka atarago doazen kantuak ez da, baina askatasun hori ere eman dio nire buruari. Gauza ez bukatuak emateko baimena eman dio nire buruari. Uste dut hori ere puntu politia dala ez da jirarako. Alegia, denboraz itxuralatuko diren proposamenak ekarriko ditut. Eta erabat itxuralatuko dira eta aldatuko dira ja taldean ekarpena etorriko denean, ez da? Alegia, azkenean batetik kantu berriak aurkeztuko dituelako, baina sukaldeko formatortan, Mikelen etxeko sukaldeko era horretan aurkeztuak, eta bestetik, aukeraketa bat ingo duelako
kantutegi zabal horretatik aukerak eta zabal bat egingo dut, baina jendeak sekula entzun ez ditudan lez entzuteko, alegia gitarra eta hotxez. Normalean beti jo izan dut disko luzetara, ez da, 13-14 kantu, uste dut 10 kantu nahikoa direla. 10-etatik batek, bik edo hiruk jendeagan hiltzatzen edo leku hartzen badute, nolaiteko prorroga lortzen badute haien bizitzatan, tarteka diskotan gertatzen den lez, ez da, 10-11 disko orkeste dituzu, kantu ekartze dituzu, baina horietatik batek edo bik egite dute nolaiteko hiltzadura jendeagan, edo batek bez. Orduan, zeratuko naiz, 10 kantu on nire irudiko aukeratzen, eta beti daramagun esperantza horrekin, ez da, bizitza luzea eukiko duten esperantza horrekin. Kantu klasikoa bilatuko dien esperantza zail horrekin, ez da, espaita kontu horreza. Uste dut urtebeteko epe baten modu naturalan etorreko direla kantuak eta grabazioa eta dana, baina espaletor, naizelako heldu eta eman ez didalako, urrengo urterako utziko dut, kontzientzia guztiz lasai gaina. Gira potente izango dalako, 4 hilabetetan 24 kontzertu, badira asteburu batzuk 3 kontzertu dunak, ostiral zapatu igandea dienak, edo ostiral zapatuak, eta asteburu lana dago, ezta? Eta ni badakit ze esfortzu den hori, ze lako nekatu da gusten zaituen kontzertu batek, eta kezkatzen hau fresko heltzea maiatzera, inkluso, bueno, kontzertura indartsu egotea. Kezka ondinetako bat horixe da. Baitxeare artistikoki eta musikalki neurria ematea, baina bueno, hortan Fedez nahiko indartsu natorrotarako, pasagabe, baina ze horrezin naiz relajatu bat ere, ze gitarra eta hotxekin zaudenean ezin zara relajatu. Taula gaina ateratze soilak horrek sukarakin basagoz berpisten zaitu. Eta kasun, gasolina urri hori iten du multiplikatu ez dakini nola zehati, gorputzak erabiltzen ditulako bere reserva guztia, hori gertatu izan zait lehenago ere bai, ez da? 2 kontzertu kateatzea eta 3. indarbarik geltzea eta esatuzu, ez dakat indarri, baina badago, beti da oso, ahotsa behar da, hortako. Baina bestela, gorputza inteligentea delako, ematezu behar duzun hori momentu hortan. Gitarrak hori egite izunean klik bat, trasteo bat, akorde bat gaizki jarrita, hain da erreza ekibokatzea orduta ardiko kontzertu baten da emagun. Taldeakin zaudenean hori kamuflatzen da, eta edo ez da entzuten, ez da, hor gelitzen da, ze hortan, ez laino horretan. Baina bakarrik zaudenean dena entzuten da, zure gitarra eta ahotsan zerak, matiz guztiak. Baina horrek ere, ahultasun ustezko horrek ere eman aldizu indar plus bat. Proposatzezu zeure burua, armari gabezoaz nola itezateko, baina ez da guztiz egia. Ez da ahotsa daramazu eta gitarra. Igual, ez daramazu armamentu handia, baina daramazuz 2 arma, kokatxo artean armak, baina oso eraginkorrak izan daitezkenak. Eta ondo erabil eskero eta bueno, mezuan asmatu eskero eta jarreran asmatu eskero, nik uste oso oain arteko indako kontzertu proba hauetan, oso kontzertu politiak atera dira alde horretan, ez da bero-beroak, emozionalak, eta sekulako bultza eman didate honi orain aurre egiteko, ez da, eta gainera hortik, soiltasun horretik abiatuta, bilustasun horretik abiatuta. Batzutan, zirrararik haundiena begira soil bat sortze dizu, edo eskua gainetik pasatzea eta modu lehun baten. Zaplasteko bortitzate baino, zera emankorragoa sortu aldu ez da zuan, ez da, lastanik eta azal ukitu gabeko lastan horiek batzutan kontuz eta ez dakit metaforales balio duen, baina horra noa, ez da, arma gutxiki baina uste dut eraginkorrak izan daitezkela, hortan aleindu behar naiz. Igabeko zenbait debekatua desante, mila galduak eta inbeste gau bakarreko aterpe, asko laugarran begiradati betirako dirudita, paskalosteko kafea bezain usain goxoa daukata,
nik zurekiko dudana ere, alakoa litzateke.